Gaueko 10:28 pronostikoak betez, 22:05 irabazi dio Unai Amianok Joseba Aldaberi Lizarran jokatutako buruz-buruko B serie txapelketako final zortzirenetako laugarren norgehiagokan favorito argia zen Unai Amiano eta ez du hutsik egin, honen bestez jada zehaztu dira B serie mailan jokatuko duten 8 pilotariak, batetik ostiralean irabazi egin zion Xabi Irrekaldek Josu Eskirozi, atzo Unai Alberdik eta Iraitz Zubizarretak ere irabazi egin zuten, Unai Alberdik Salaberriaren aurka eta Iraitz Zubizarretak Beñat Anaiaren aurka, eta gaur Unai Amianok irabazi egin dio Joseba Aldaberi eta beraz lau horiek izango dira final zortzirenetan Agirre Egiguren senar eta muruarekin batera arituko diren pilotariak. Beno, gogora ezagun, batetik Joseba Aldabek etzuela, B serieko binakako txapelketan titular moduan jokatu, ordezko lanak eta tarteka egitea egokitu zitzaion igantziko atzelariari, eta Unai Amiano berriz Josu Eskirozekin jokatu zuen binakako txapelketa hori, eta Irungo aurrelariak eta Makirriain Ezkabarteko atzelariak playoffetan esan zioten agur txapelketari, honen bestez denbora eduki du Unai Amianok buruz-buruko txapelketa hau prestatzeko. Hasieratik bi pilotariak oso ongi hasi dira, Joseba Aldabe jokoaren ekimena eduki nahian, baina Amianoren ezkerra gatz ikeragarrikoa da, aparteko gatza dauka ezker horretan, eta edozein distantziatatik boleaz eta kentzeko gaitasun ikeragarria dauka Unai Amianok, eta hori gaurkoan ere erakutsi du. Bostetik, seitik, zenbat boleak adatan atera du bere lekutik Joseba Aldabe berez defenditzeko pilotetan, ikeragarria benetan Unai Amianoren hasiera eta jokoaren ekimena hartzen zuenean, pilota iaia errebotean jarri du, eta hori etzen bat ere jokatzeko testu inguru erosoa Joseba Aldaberentzat. Norgehiagoka hasieran nahiko berdinduta joan da, baina berehala joan da, markagailuan 12-3 aurreratu da, eta bigarren zatian ere berdin jarraitu du, esan dugun bezala, defenditu behar zuenean ere boleaz eta ikusgarri, eta gora egiten ari da Unai Amiano defentsan, ikusiko dugu, non daukan zapaia buruz-buruko B serieko txapelketa honetan, baina iruditzen zait maila handiko pilotaria dela eta maila handia eman dezakeela txapelketa honetan zehar, eta horretarako gainera 3 partida izango ditu demostratzeko. Bigarren etenaldira 18-4 iritsi dira, jada Aldabe partidatik erabat irten da, garrasi batzuk ere entzun dizkiogu igantziko atzelariari desesperazioaren seinale, eta azkenerako horixe 25, Unai Amianok bete du egin beharreko lana, eta Joseba Aldabe berriz udarari begira jarri beharko da, ea partidaren bat edo beste jokatzeko beta ote duen igantziko atzelariak. Gogoratu beraz, Amianok 22, Aldabek 5 Lizarran.